Merce Aberizori, Avelino López, Dionisio eta Margarita Errazi, Pedro Mari Aldaro, Jose Azkoitia, Epelde Jauregi zenean hildakoak, Kabue Jauregi zenean hildakoak, Jose Ifergerre emazte Eruzena eta Zene Marinazio, Jose Parizi emazte Margarita Ezler eta Zene Alaba Fernando Pasonia, Juan Miguel Alambarri, Marcos Alambarri emazte Conchita Tetxe eta bere Zene Jesus Alambarri, Jose Mari Portabarria eta emazte Joseli Bizauz, Abauz Arregi zenean hildakoak, Jesus Odorezula eta emazte Maria Mercedes Ezariz, Polo Odriozola, Brígida Atalos, Enrique, Carlos Larreñaga, Milagros Lute, Imanol Barra, Carmen eta María Nieves Ezariz, Luis Larreñaga eta emazte María Carmen Atalos, José Mari Lizarrate, emazte José Arana eta bere Zene Luis eta José Mari, Irago Bebinueta zenean hildakoak, Mari Carmen Epede, Mari Carmen Arrieta, Paul Palamiras eta bere emazte Maria Alcaba, Jose Maria Arrieta eta bere emazte Etrofia Aragón, eta Manuel Zurre eta bere emazte Maria Aleta, eta baita ere nola ez, gure etxeko maite hilako guztiak ere, danak hemen izango ditugu altare gainean egita, naiz ez izendatu, danak hemen izango ere altare gainean egita.
sangue tu, dell'essere così la notte di lui, non poteva ricordare l'Eucaristia, senza essere tanto allo spazio.
Zenideok, garaia dute zenean, bere zenean egurari zuen jangoikoak. Emakumeen gandik jaioa, leheneko egitea, lehenean zeudenak erostena. Guk zene horretzat argi bezala. Eta zen izanerako, bere zenearen espiritua bidali du. Jangoikoak zuen bihotzetan. Ama, aita ama, beka egiten. Beraz, gehiago izena morroi, zene baizik, eta zene bazira, baita ondorretu ere, jainkoa bihezken. Jaunak esanak. Zutik izatzea, ematen ezaten, aleluia bezalaz. Entzun zuten zuten, argiturik egiten ziren, hartzaiek esaten zuten alekin. Maria berriz gogoan jasotzen zituen gauzen guztiak bere bihurtzen dut. Eta hartzaiek hauek horiek zerretako bat bihurtzen ziren, entzun eta ikusi zuten alekin. Aurra errentzeko zortziuren abete zenean, Jesus izan ziten izen. Zarenean sortu baino lehenago, ingeruak esan ziren izen dela. Haunak esan. Beraz barri. Terrarion konparizuen, guzti hori, beren izenaten hori eta Ata besteari, opari egun, ongiaren
elikaga izan da zen, elikaz, ere izan, beraren gauzi bizita, berizkutak daudela, hori horrek on egiten digu, eta horrek sendot egiten ditu urtean egiten. Zatozko lagunak ezazatzen dugu horrek hori. Mundutako zaitasun herrian, bizi gara hori, eman duzu, zure pakea. Ere, eskatzen dugu izan. Eta, izan gaitezen zemea, eta zemea izan. Eta hori berri izan da dugu. Arrikuraz, begiratu direzan dugu, benukako izatea dugu izan. Arrutik arrikuraz begiratzen da dugu. Beti, deskubrituko dugu zaudela dugu. Arrikuraz, baten zen bai hori izan, bizitzan. Arrikuraz, haunartuz balian izan, haunartutak. Lagundu ditu, eta arrikurazan, gauzak zukuntzen eta eraberatzen. Eta eskerrak emanez, otortzen bidez, bizi gaitezen. Bakea, bakizan duenak. Zutik jarrik egizan gure federetan ditu. Guzti gaita den tempo bakarra etortuz,
Ero egina guretzat, zuzentasunaren garrasi eta eskakizun izan da. Ez bali zaio jaunari,
Alzare su terrazza dove si va sulla famiglia. Se una vera essere stazione così, e tale necessaria che manca di studiare, non può avere salvazione. Serve essere Gesù Cristo per le famiglie. Non è invitare a essere anche sulla ritrovazione, anche lui non ha resta seconda. Lei non riesce a utilizzare la bocca che è un canto ucciso. Santo e Cristo alato e tanto, essere spirito e Gesù Cristo vuole fare con purezza e libertà. Verrà, Santo Spirito, la vera cosa è la scuola. Ogni anno, la scuola che non è stata sua, la vera cosa è l'emancipazione di Santo. La risazione è taffa. Augure con salata, salvezza e manca. Fallo guardare in carissare, la risere schiacciati mares, le ricas di nazionali. La risazione. Dio contro anche nelle ore del capisata, tu veramente alla tua regola, silenzare per lo spirito che cade nella vacanza, vicino e desiderare bene volere. Yeah.
izan dugu mundu guztia zabaldu zer eliza emanaz maitasun osoa Francisco leite santuak Fernando legatzearekin eta zure zugarri osoarekin gogoan izan gaur proiektu nahi ditugu presente egiteak Eukaristia hasieran izanez aipatu ditugunak eta bakoitzarenean gure lagunak eskadunak bihurtzea. Eskatzen dizituko. Zure Seme Jesucristorekin bihurtzen bat bihurtzen duzko. Piztuen erekin bat izan daitezela. Erruki zakizkidu arrego guztiok betiko bizia ditzu ezagun. Jainkoaren ama Maria osoarekin. Alexia Marta osoarekin. Apostolu eta Martin izantekin. Eta gizan guztietan zure abizkaten febero jarraitzen izan dire guztiekin. Haiekin batean gole zentzeu, Jesucristo zure zure. Omen bitarte santimetan bintan, zliga itman Espíritu Santo Retum Mater, ospedalizza Sia, y salvimus Dieta. Salvatza Dieta, la venerable Sumi Ferreiros, cantus, avestes completa.
egin dezakegulaz. Habrá pozik elkartu gara urtelarri honetan, eta bakearen honetan, zure inguruan eukarizia ospatzeko. Egizu Maria beti birjina doaxo bat, zure zinaren sortzaile internetzen amatzat, aitortzen eta lorezen dugunok, laguntza izan da betiko bizia lortzen. Jesucristo gure jauna bitartez. Eta amaitzaren egitamenak horrekin, abez ezagun, abez ezagun.
Solo